Beti bidaiatzeko gogoz gabiltza. Inguruko bazterrak maite ditugu, baina toki eta jende berria ezagutzea da gure grina gero eta gehiago. Baina bapatean etxean gelditu behar izan genuen. 2008ko martxoaren 15etik aurrera ia 100 egun konfinamenduan. Eta festak ere bertan bera. Pentsa ezina zen San Ferminik gabe bizitzea eta begira. 2 urtez jarraian deus gabe. Eragina izanen ote du honek guztia gure bidaiatzeko ituretan? Ez dakitea esan. Maitena Eskutari, egunon. Egunon. Bueno, zu zara turismo kontuetako arduraduna, Nafarroko gobernuan, ez da? Eta turismoa hitz egin nahi nuen zurekin, turismoa eta pandemia. Turismoa izan zen, hain zuzen ere, arrazoietako bat, hain zuzen ere, pandemia horren beste edatzeko mundu mailan, ez da? Gehiegi. Mugitzen gara eta toki guztietara eta oso azkar, ez da? Bai, mugikortasuna da nolabait daukagun, ez da? Turismoaren ingurun, ez? Globalizazio honekin, hortara aldatu gea, eta bai turismoa eta turismoarekin lotuta dauden guk esaten dugu industria, bidaiaren industria, ze askotan ez da bakarrik aisialdirako, bidaiari asko daude, asko eta asko munduan zehar, dienako formakuntza, industria arloan ere lanagatik eta beste motivazio desberdinekin, ez? Baina dudik gabe, azkenen hitz nagusiena da turismoa eta horrek egin du, ez? Eragin handiena mugitzeko munduan zehar. Eta, bueno, turismoaren sektorearen pisua ikusteko besterik ez da egin behar, aleginak egiten ari diren hain zuzen ere berriz aktibatzeko eta martxan jartzeko. Zer esanik ez, estatu mailan, ez da, estatu espainiarrean turismoak bere biziko pisua du eta hori aktibatu behar da, ez da. Hori da, estatu mailan dudik gabe, baina hori munduan zehar, hau izan du da hori, ez, globalizazio honekin esaten deguna, ez, azkenen turismoa laugarren aktibidadea da, munduan, aktibidade ekonomikoa, eta horrek esan nahi du, daukan importantzia eta estatu mailan badakigu. Nafarroan ez hainbeste, baina beste herrialde batzutan izugarrizkoa, bota ezagun Baleares edo Canarias nola dauden, ez? Eta guretzat ere eragina latza izendu da, ikusten degulako, zuzenean, enplegutan, enpresetan, eta askoz gehiago ere nabaritzen ari da daukagun kulturarekin, ez? Azkenen, oso barneratuta geneukan, ez? Bidaiak eta mugimendu hori, eta dudik gabe nabaritu da biziaren martxan ostalaritza ez da turismoa hain zuzen ere, baina ostalaritza aktibidadea, egiten duguna egunero, naiz eta turistak ez izen, baina nabaritu dugu itxita egon dienean, eragina duen gure sozial bizitza honetan, eta horrek, azkenen,
kasue da, azkenen inpaktoa izugarrizkoa izan dela. Ez genuena pensatzen, batean konturatu gea, ze beharra daukagun, ateratzeko, mugitzeko, eta nola daukagun, hain barneratuta daukagun aktibidade hori. Hemen gaude, Kondestablearen jauregi ederra honetan, Aitziber Imizkozekin. Kaixo, Aitziber. Kaixo, zer moduz. Bueno, zu espezialista zara turismo kontuetan, eta turismo bulegoan egoten zara, bisita gidatuak egiten dituzu. Aizu, eta zer gertatzen da, bidaiatu gabe, ez dakigula bizitzen, konfinatuta egon gara, kasike egun etxean sartuta, gero Nafarroatik atera ezinean, gero, eta jendeak beharra du ateratzeko? Irrikitan gaude, bai, nik uste dut baietz, osea, igual geratu gara pixka, ez trastornatuak baino holako zerbait ezen plan, behar dut igual hemendik atera edo ez dakit oso itxita edo estutuak egoteko sentsazio horrekin, eta igual askatasun beharra edo lako zerbait, eta nik uste dut hori jende irrikitan dagoela. Bai. Askatasun beharra eta bazter berriak ikusi, aurpegi berriak ikusi, bestelako giroak. Igual etxeko gauzak ere ezagutu, ezakit, naiz eta hori konfinamenduan hemen Nafarro barruan egon, turismo lokala egon da, lana izan dugu hemen turismo bulegoan eta jendeak toki berriak ezagutu ditu. Igual bestera batez ez dituzken ezagutuko eta, bueno, begira. Zenbat Nafar dagoen herri berriko gaztelua ezagutzen ez zuena? Adibidez, bai. Adibidez? Adibidez, besteak beste. Eta ekonomikoki kolpe latza izan da Nafarroko turismo sektorearentzat? Ara, esan dezakegu, iaz, berakada izugarria izan duzan ja okupazio eta datutan, turisten datutan, 50 iaz jatsi zan, izugarrizko berakada. Baina oraindik esan dezakegu luzatuko dala eta eragina nola luzera doan, oraindik ez daukagu datu zehatzak zertan gelditu behar da. Ikusten dugu berreskurapena udaldera berreskuratzen nola joan dan, ikusten da alde hortatik erreserbak konsumitzaileak deseiutan daude eta alde hortatik mugimendua berehala nabaritu da eta berreskuratzen doazte enpleguak eta halako indikadoreak, baina hala ere hau ez da bukatu, erabat. Orduan eragin horiek, nik uste denbora beharko dugu ikusteko zehatz-mehatz nola eragindun orokorren ekonomi osoan. Reflexio modu, negozio asko, beharrezkoa ikusten dutela orain, aldaketa latzak egin behar dituztela, ze lehen bezala ezin daitezke segitu. Ze negozioak, adibidez? Nik uste, adibidez, ikusi dugu oso garbi ostalaritza arloan tabernariak, tabernari txikiak eta terrazagabe egon dienak, hoik gehien nabaritu dute, eta ikusi dugu baita ere, adibidez, landa turismoa oso ondo joan dala edo joan daitekela, azkenen denak eremu naturalak bilatzen gaude, toki zabalak, gauz horiek tendentzia aldeti ari die gelditzen, nolabait, halako bildur hori espazio itxitan egotea ere gelditzen ari da, oraindik kostatzen da, hortan ohitzea, eta hori dudik gabe, segundan nolako negozioa duzun, modelo hori pensatu behar da, mantendu daiteken, edo aldatu behar dan zerbaitetan, edo asko aldatu die, nabaritu da, eta hainbat aldaketa eta inbertsio eta egiten ari die. Bai. Turismo modernoa edo nondik nora doa, ze eskatzen du jendeak gero eta gehiago edo? Orokorrean ezagunak egiten zaizkien tokiak, eta gero gaur egun itxura oso garrantzitsua denez, eta nola hori sare sozialetan leku polita jarri behar ditugunez, normalean hori zein da hiriko punturik igual Instagramean edo jartzeko igual politen edo lako zerbait horretan.
eta baloratzen dute ez dakit turismo jasangarria esate baterako edo naturarekin lotutako gauzak, nik uste naturarekin gero eta gehiago. Ez dakit igual konfinamendua dela eta jendea nahi duela hori naturaratera edo ez dakit mendira joan eta zuhaitzak ikusi olako zerbait. Gero eta hori, nahi dute hori ezagutu bekesi irati edo urederra eta hori, baina, bueno, bai. Beraz, esan daiteke pandemiak behartu dituen aldaketa hauek gelditzeko iritsi direla, hau da, naturarekiko harremana eta olako gauzak orain garrantzitsuagoak izanen diela? Nik uste, baikorrak izateko, ikusten dugun aldetik, bai, errespeto hori ingurugiroarekin ere aspalditik hizketan gaudela ontaz, nolabait kontsumitzaileak gero eta sensibilitate gehiago daukala, baina oraingoan ja nabaritu dugu askoz gehiago, orduan hildo horiek ez die utziko, garbi dago, gero eta gehiago fijatzen garela, joaten garenean erabakitzera erosketa, edozein erosketa, ez bakarrik turismoa. Eta baita nik uste alde hortatik energia iraunkortasuna, garraioak ere, gauz asko, turismoarekin lotuta dauden aktibitate asko, horre nabaritu behar die aeroportuak. Gehien bat, guk uste dugu azkeneko urtetan atzerritar asko bilatzen genden merkatuan, gehien bat Europara begira, eta iparraldean hori ja aspalditik nabaritzen da, tendentzia hori, beraiek erabakitzen dutenean destinoa, helmuga hori bai begiratzen dutela oso ondo, gu hor atzeti hasi gara, baina gero eta gehiago kontzientzia hori dugu, eta dudik gabe turismoa nahi badegu hori barneratu behar dugu, jasangarritasun hori dudik gabe implikazio hori behar du. Dena den, Nafarroak potentzial handia du horretan, ez da? Zeintzuk izanen dira Nafarroko gobernuaren hildo nagusiak turismoa bultzatzeko? Ez daukagu aldaketa handirik, egia esan, ja urteak daramagu estrategi horrekin, orain dela urte batzuk aurkeztu genula, planifikazio bat, eta ja COVID-ekin ere egin genuna izen duzan besterik gabe lehentasun batzuk markatu, ekintza plan bat egin zen bereziki konfinatuta gendenean, eta nolabait garbi ikusten zen jasangarritasun estrategia garbi ongi zegola, partekatu genuen ere agente guztiekin, eta ikusi duguna da, guain ja, dauzkagun laguntzak, Europak esaten digu gainea, laguntzak emango ditula, baina beti ere egiten badegu aldaketa batzuk. Aldaketa horiek, turismoa berreskuratzeko izen behar die, transizio berde hori, digital aldeti ere transizio hori beharrezkoa dela, negoziotan, eta hor nolabait hildo hori hartuta geneukan, formakuntza izugarri eginda, azkeneko urtean milaka persona sartu die formatzera, behar hori egonen zen lehendik ere igual, baina orain bai hartu degula denok kontzientzia hori, formatu behar garela pixka bat berritzeko negozioak, eta denak hildo horrekin. Daukagun estrategian bai zikloturismoa, bai landaturismoa, geneuzkan kulturaldeti ere, geneuzkan relazioak nolabait berpizteko, azkenen esaten duguna da lurralde guzian nahi dugula turismoa, ez bakarrik Iruñean edo iparraldean. Eta hori nolabait aurrera eramateko dauzkagun planifikazioak nahiko garbi daude, eta besterik gabe hori implementatzea edo martxan jartzea. Beraz, formakuntza saioak eta izan dira denboralditxo honetan, agenteak ez dira lokarturik egon ez da, orduan, hilabete hauetan. Dudik gabe. Formakuntza alde guztietik egin da, eta baitare egin dugu alde batetik
erreskate gisa, esan dezakegu ez, laguntzak atera ditu, hor diru laguntzaren inguruan tramitazio luzeak izan du die gainea, eta deialdi desberdinak, iaz egin zen deialdi bat denbora motxean, 20 milioiko deialdi atera zen, aurten beste deialdi bat ere tramitatu dugu zuzendari honetatik, baita ere beste 18 milioi, beste diru laguntza batzuk estatu mailakoak ere ateratzen ari dira, bestaldetik kanpainak, marketing inguruan eta hori dena, hasieran bakarrik barruko turismoarekin, ezin genuen jendeari ekarrazi, orduan barruko turismoarekin, baina 11 aukera nolabait aurkeztu genuen eslogan moduz, intentzioa zen masifikazio tokioitatik urruntzea eta bilatzea beste txoko batzuk, eta hor eskertu behar da, ez da, nola Naparrak ere hortan partekatu dute asko, olako tokiak eta kontu asko egon dela, naiz eta badi ere hobekuntzak egin behar dienak. Eta gero esan dezakegu ere, gure hildo hoitan oso importantea izan du da ere, fokalizatzea berriz ere ze nitxotara joan behar garen. Marketinga hasi garenean egiten kanpora begira, Frantziako inguruko aldemenak, Euskadi eta dauzkagun ondokoak Aragoi eta Errioxa, madrileñoak eta katalanak ere, beti ere etorri die eta oraindik ere gogotan daude etortzeko, eta hor dauzkagu helburu bezala ekarrazteko nolabait turista berriak ere, ez? Marketing digital horrekin. Fakturaziorik gabeko urtea izan da, eta honen ondorioz bidai agentzia batzuk itxi izan behar dute. Urte bat gastuak ordaintzen eta diru sarrerarik gabe oso gogorra da. Egia da, pixkatxo bat mugitzen ari dela, baina gaur egun ez dira diru sarrerak 100% berreskuratu. Turismo agentzia bezala diru laguntza jaso ditugu. Baina diru laguntza horiek ostalaritza turismo poltsa batetik datoz. Horrez zer esan nahi du, ostalaritzako laguntza antzekoak jaso ditugula. Baina ostalaritzak irekita egonda diru sarrera zuzena eduki dezake. Guk ordea ezin genuen bidairik eskaini. Horregatik orekatu gabeko laguntzak iruditzen zaizkigu. Urte hau jasatzeko egin genuna zen gastuak ahalik eta gehien murriztu eta hemen bi lankide gaude agentzian eta gure soldatak kendu. Jendia bilatzen ari dena da toki ez masifikatuak, bidai personalizatuagoak, jende gutxiagoarekin. Egia da oraindik ez jakintasuna eta zalantzak bidaiatzeko orduan asko direla. Araudia ez da oso argi eta honek egiten duena da jendea azkeneko momentuko reserbak eskatzen ditu eta reserba flexibleagoak eskatzen ditu. Mugak ez dira zabaldu, Europan momentuz gehienak zabaldu dira, baina nazioarteko mugak ez. Espero dugu poliki-poliki nazioarteko bidaiak saltzea. Aizu eta Sanferminak aipatu beharra, ez da? Turismo kontu ez ari garenean hemen Nafarroan, Iruñeko Sanferminak aipatu behar. 2 urte jarraian Sanferminik gabe. Hortikan gauza asko ikas dezakegu, ez da? Lehenbizikoa Sanferminik gabe bizi daitekela. Zakigu hobek edo gaizkiago, baina bizi daitekela. Sanferminak birpintzatzeko momentua izan daiteke ere bai, ez da? Festa eredua eta bar. Zuk nola ikusten duzu? Orain arteko Sanferminekin zeitu behar dugula? Edo garaia da aldaketa bat egiteko? Guk urte batzuk daramagu pentsatzen, garaia dela aldatzeko gauza asko Sanfermine ingurun. Guk esaten dizut, turismo aldetik nabaritzen da urte asko daramagu ikusten
bueno, pues munduan zehar San Ferminaren irudia bazuela ja arazo batzuk, ez? Arazo batzuk nabaritzen genuen feria askotan, adibidez, bueno, pues San Fermineko irudiak eramanezkeo, arazoak sortzen ziela. Orduan horrek ja esaten digu zerbait. Zezenengatik? Adibidez, bai. Eta horrek ja esan nahi digu zerbait, eta horrekin batera gure refleksioa ja daramagu, eta bueno, estudioak ere egin die, nola ze posizionamentu daukan marka horrek, segunda ze merkatutan da, bueno, olako nolabait lanak egin ondoren, Iruñeko udalarekin partekatuta geneukan, nolabait komunikazio arloan eta programazio arloan ere, beharrezkoa ziela aldaketa batzuk. Orain, besterik gabe, honek eginduna da, nolabait azeleratu hau dana, ez? Eta nire ustez, momentu ederra da, gauzoitaz nolabait hitz egiteko, eta azken bidean ez bakarrik instituzioak, dudigabe instituzioak egin beharko dugu zerbait, ez? Baina behar dana da bestela biztanleak eta nolabait erakundeak eta nolabait pentsatu beharko dugu denok, ez? Zen nahi dugun aurrera begira, eta dauden arazo desberdinak jasangarritasuna, ez da bakarrik inguru giroko jasangarritasuna, baita ere da sozialki ze jasangarritasun nahi dugun, edo baita ere ekonomikoki dudigabe, ez? Bi urtez jarraian festarik gabe, orain da momentua festa birpentsatzeko? Bueno, ja, iritsi personala, nik uste dut baietz. Nik uste dut ja, igual, onain izan dako, ez dakit modeloa edo programa, nolabait ja erre dela, eta nik uste dut ja, igual, hori, programari buelta emateko garaia dela, modeloari buelta emateko garaia dela, eta zer nahi dugun ere, hori, pentsatzeko era dela, garaia dela, bai. Ze hau izan da, esperimentu moduko bat, ez da? Osea, nahi eta egin ezkero, etzen posible izanen, akaso ez, gelditzea, kentzea San Ferminak errotik, eta bueno, gertatu da, ez da, bi urtez jarraian. San Ferminak birpentsatzea, hori bai dela lana, ez? Bai, eta gainerazken urteotan igual rumoreak edo egon dira, igual buelta ematen behar zaio, eta justoko bida gertatu, jazta, jaz dago aitzakirik, osak nik uste dut, bueno, momentua proposa dela. Primeran, Baitziber Imizkoz benetan eskerrik asko gurekin turismoari buruz eta San Ferminei buruz hitz egitea. Eskerrik asko zuei. Ongi segi. Pandemia honetan gauza batzuk ikasi ditugu. Besteak beste, non dauden Iruñerriko mendiak, esate baterako, urrutira joaterik ez genuenean, inguruan gelditu gara. Batzuk deskubritu dute Erriberriko gaztelua, edo Uxue, edo olako toki politak ez da, edo Xorroxingo ur jauzia. Dena den, zuk uste duzu, zerbait ikasiko dugula hola gizarte bezala, zerbait aldatuko dela gure bidaiatzeko moduetan? Bai, hori da daukagun erronka orain ez, beharko gehinuke ez, ikasi nik uste ikasi degula, baina baita ere daukagu oitxurazko berehala aztutzeko gauzak, ez? Bueno, historiak ala nabaritzen du. Orduan, alde hortatik beharrezkoa izanen dela ere, nolabait instituzioak hortako egon beharko diez, nolabait gogorarazteko eta egiten dien egitasmoak hemendik aurrera, izan beharko dute halako irizpide batzuk, ez? Pixka bat, babes hori, gehien bat gure aldetik inguru giroa, eta ez bakarrik inguru giroa, baizik ere biztanleen bizitza nolabait errespetatu behar da, eta hori erderaz esaten diogu turismo konbibenzial, dala halako kontzeptu bat nahiko berri edana, baina beharrezkoa dena da, eta ikusi dugu turismoaren azkeneko urtetan zeuzkan zenbakiak ezin zaitezkela mantendu, hori ikasi dugu, eta behar dana guain da beste modelo bat aurkitu turismoaren inguruan, naiz eta guk Nafarroan hori esaten izuna ez, nahiko garbi geneukan eta modelo hori ja aurkituta geneukan, baina bai uste dut
hori nolabait enpapatzen bada beste arlo batzutan ere, denontzat onuragarria izanen da, ez? Aurrera begira, dauzkagun belaunaldi berriek ere, pixka bat maisuak dira hortan, ez? Garbi esaten digute, ez? Nola nahi duten beraientzako bizia, ez? Orduan, hori da pixka bat. Turismo konbibentziala. Kontrakoa zer da, invasionala edo... Turismofobia hori ikasi dugu, ez? Nola toki askotan, Barcelonan, batez ere, Donostian ere izan du ginen, azkeneko udetan alako arazo latzak, ez? Eta Iruñean oraindik ezin daiteke esan hainbeste, hori da, oso puntualki, baina bai ikusten dela, mantentzeko turismoa dudigabe behar dela errespeto hori izatea biztanleekiko, ez? Hori gehien bat kontuan hartu behar dela, ez bakarrik ingurua baizik hori, ez? Pertsonak. Hori da. Maitena Ezkutari, benetan, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei. Eta dena ongi joan dadila, eta turismoa berpiztu dadila, modu honean, jasangarrian, eta konbibentzialean. Hori da. Eskerrik asko. Mila esker zuri.